Gaurkoan sierra zeboierara etorri gera, Sorian, eta gure asmoa da oreinen berrea ikustea, ugalketa errituala da hori, eta momentu zentzun bakarrik egiten ditugu, orain ere entzuten ditugu, ea ikusterik daukagu. Hemen ikus dezakezue gure gaurko afaria, Carmenek prestatu digun untxia, ondo berotu, eta barrura. Gaua gainean hori zaigu zeboierako lakuan, eta hemendik entzuten dira oreinak, baina nahiko urrun. Espero dezagun bihar ba, egun sentiarekin batera, gehiago entzutea eta bueno, haien soinuei jarraiki ba, ea topatzen dugu bateron bat. Osoan zehar entzun ditugu oreinak, ba, orain joango gera haien bila. Gaur gauean iruditu zaigu han atzean entzun ditugula, eta baita hemen gure atzean dagoen muño horren atzean ere, eta orain harantz joango gara. Oreinen lorratzari jarraian, aber batera matapatzen dugu. Badirudi hemendik ere orain ez asko pasa direla. Indioa bezala, kaka fresko-freskoa. Kostata, baina azkenean lortu dugu oreina harra grabatzea, berrean zegoen bitartean. Hiru egun behar izan ditugu horretarako, orain arte emeak eta kumeak bakarrik grabatu ahal izan ditugu, eta egia esateko momentu batetan bildur pixka bat ere eman digu, aurrez aurre jarri zaigulako eta zaunka moduko bat egiten. Egia esateko segituan iesi joan da, ulergarria da,
animaliek gizakiari bildur gehiago izatea, gizakiek animaliei baino.